Familia deseratuak, lez desiratua, ez kontarazia indarrez ama. Armez orniturik, garrez orditurik, ta ez kumpliturik sedukzioaren programa. Ez maite minik, ez leialtasun zinik, ez larru grinik, ez kopeta atzean jarririk, saririk gabe. Zontarazi gintuzten dagin ziren gure jabe. Bat bost, bat bit, kezka egarriz, pesta egarriz, kezta odolgorriz zigintuzuten lur librea zena. Ez kokatea, ez arritzea, prest Nafarro askea lotzeko katea eta orain denak haien eskuan, gaur arriskuan, txarretratuak, irainak eta mehatxuak kolpeak, haren buruan, gure patuak, aukeratuak, dituzen hartugun albako dukeak. Iluna dugu amaren biharra, humiliazioa eta tratu txarra. Saldua zeko jadua izan zen, Nafarroako estatua bukatua hemen, Alaba Parisen apupilo hartzen dute, boterea eskuratua, ez da baten truke, ez da gerozik, ez da egunik, sentidugunik, zer denezko gai askaizatea, legez loturik, tale loturik, lehizan sarturik, Platon bizidun Nafar gizatean, baina pizturik, iraunduzuak, prest berotuzua, besteetan irauntzaren garrak, sentxe beharrik gabe, inoren mirabe, etxetik botako ditugu zenarrak. Ez adiorik, ez da erremediorik, ez da akordiorik, eska ez zigortzea bokaturik, baimenik gabe, banakuko gara eta izanen gure jabe, bizero bat mi. Batean aitatu txandenean, amako saria gertatzen zuen kaldean. Otza ez urretan dauka, atzoko senarren dauka, txeme alaben aurka entzuten buru barnean. Bilaran jentzukua eta begietan malkua, mozteko labana luzea bere eskuan. Gelditzen da begira zaiguan dizdira, pentsamentuen erdira dator bibia bezala. Argiratzen egin dut nik, hau merezi izateko eta pentsamentuak korpezkozen iraseko. Automaten gisa, mugitzen da itzala, entzainak hilezazua aita kantuan bezala. Zioan urrats batzuk irristatzen, baina aita ordea eta